Ez horren, urruti dagoen lurralde batean, erregina eta bere alaba bizi ziren. Erreginak ez zuten bere alaba txumaita barre egiten entzun. Beti triste ikusten zuten, eta horregatik oso arduratuta zeuden. Mundu osoan zehar ibili zen. Pentsa ezakezuen bezala, jende asko hurbildu zen gaztelura urrezko txanpona bihurtzeko asmoan. Errege agurgarri eta txit goreng!
Deian